Gelakoekin dela gurekin dela betik gezurretan ari da. Hori egia da. Naiz leunkie esan, naiz haser esan, ez du kasu zipitzik egiten. Bai ikastolako lagunak, bai gerilekukoak, bai futbol taldekoak denak aspartuta dauzka. Bai. Eta ez zuk, ez nik ezin dugu ez zer egin. Kitxo, Uz dezagun gaia. Ala zuri nola niri tripako mina jarriko zaigun bestela. Alborakuntza bidez, perpausak elkartzerakoan ez da komeni laguntzaileak nahastea. Ikus ditzagun jarraian, hemen diozko alborakuntza gauzatzen lagunduko diguten laguntzaile nagusiak eta euren ezaugarriak. egitura hauetan maiz aditza ezabatu egiten da. Naizotz egin, naizbero egin, berdin-berdin egiten dutulo. naiz naizbero egin, berdin-berdin egiten dutulo. Perpausen artean, koma erabiltzea hobesten da. Bai umeek, bai gazteek, bai zaharrek, denek egiten dutelan? Kontuan hartu, lotutako elementuek kategoria berekoak izan behar dutela. Aditzak, sintagma osoak, mendeko perpausak, eta abar. Ez da etorri, ez goizean, ez arratsaldean. Ala zurea, nola nirea, txarto daude bai joan den gizona, bai etorri den emakumea, futbolariak dira. Askotan, elementu guztiak aipatu ondoren, haiek biltzen dituen beste elementu bai jarrioi da. Baizuk, bainik, biok jaso behar dugu maia. Ez goizez, ez, ez gauez, inoizen hauztu bakean usten. Batzuetan laguntzailean elementu bakoitzari lotuta jartzen da eta elementua adina aldiz errepikatzen. Beste batzuetan hilarako azken elementuaren aurrean jarri hoi da. Bai Amerikan bai hemen zakurrak zakur dira Amerikan zein hemen zakurrak zakur dira Hau dela, hori dela, ura dela zu beti borrokabila. Hau, hori, naiz ura esan inorkena ulertzen. Bai zuek, bai ni Bigarren multzoko laguntzaileak ikusteko irrikitan gaude, ez alda horrela. Adiskideak, bigarren multzoan bi laguntzaile bakarrik ikusiko ditugu, biak alabiak oso antzekoak. Hauxe da bat, ez ezik ere, eta hauxe bestea, ez bakarrik ere. Jonez ezik beste guztiak ere etorri dira. Marta ere bai. Jakina, esan dizut ba, jonez ezik beste guztiak ere etorri direla. Beraz denak etorri dira. Azkenean ulertu duzu. Ulertu duzu? Bai, ulertu dut. Ta ez hori bakarrik beste gauza asko ere ulertu dut. Ara, zer gauza gehiago ulertu duzu ba jakin badaiteke? Ulertu dut jonek txora txora egindaz hauzkala. Nondek atera duzu kontu hori? Eta ez hori bakarrik, jona gertu orduko lerdea darizula jartzen zarela ere, ikusi dut. Baina zer diozu? Lerdea ez ezik neuronak ere galtzen dituzula, konturatu naiz. Mikel demonioa txikituko zaitut, zato zona! Jon ez ezik, beste guztiak ere etorri dira. Hemen diozko esapide hau, aurreko juntagaiaren atzean ez ezik eta bigarren juntagaian ere lokailua geituz eratzen da. Eta ez da komeni izan ezik esapidearekin nahastea, esanai ez oso ezberdina daukate eta. Jon izan ezik denak etorri dira. Jon ez da etorri, beste guztiak bai. Jon ez ezik beste guztiak ere etorri dira. Ionet etorri da eta beste guztiak ere bai. Ta ez hori bakarrik beste gauza asko ere ulertu dut. Kasu honetan ere, esapidearen lehen zatia aurreko juntagaiaren atzean doa eta ere lokalua bigarren juntagaian. Kaixo, Mikel, ikusi alduzu nire ordularia? Zure ordularia? Urrezkoa? Bai, urrezkoa ikusi alduzu. Bai, ikusi dut, baina ez dut gogoratzen non. Edo gelan edo sukaldean ikusi dut. Ez gelan ez sukaldean ez dut aurkitu. Eta begiratu dut, ondo begiratu ere. Ba, bietako batean egon behar du, nik ikusi dut, eta? Ba, zer esango dizunik, edo ikusmena galtzen ari naiz, edoan ez dago. Denan kazgora jarri dut, eta? Ez ditazdu ezer esan behar, edo ganoraz begiratzen duzu, edo ez duzu aurkituko, zorioneko ordularia. Ez zer egin, ez non bilatu. Ea lorea, edo barura sartzen zara eta ate izten duzu, edo bazoa azkanpora eta ate izten duzu, baina aukeratu azkar, hemen hotza egiten duta. Baina... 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 Ez aipatu ez bainiarik ez baino ondorik, edo sartu edo irten. Baina, bueno, ongi da, banoa, banoa.